Sakanako Garapen Agentzia 2008ko keisaren ondoren egindako hausnarketa eta lan prozesu baten emaitza da. Keisaren ondoren maikeisi bateratu zen eta Sakanako eskualdeko gizarteak aldarri baten inguruan bildu zen, Sakanan lan eta bizi. Eta horretarako Sakanako mankomunitateak tresna bat sortu zuen, Sakanako Garapen Agentzia. Aldarri horri erantzuteko eta eskualdeko garapen ekonomiko eta soziala sustatzeko. Agentziaren zeregina Sakanako plan estrategikoa aurrera eramatea da, beste eragile batzuekin batera. Plan estrategiko horren lan ildoetako bat industria da, eta arlo hontan etorkizuneko erronka sozioekonomikoi aurre egiteko gaitasuna hobetzen laguntzea dugu helburu. Hortaz, edit proiektuan parte hartzea baloratu genuen. Produktuaren pasaporte digitalaren inguruan ezarriko den legedia enpresei modu errazago batean helarazteko. Eta enpresa horiek eman beharko dituzten pausoetan laguntzeko asmoarekin. Eta bestalde, agentziak esperientzia luzea du proiektuak kudeatzen, eta edit proiektuari ere eskarmentua ekarriko diogu. Sakanako Garapen Agentziak hirugarren ekintza koordinatzen du, eraldaketa gakoak, proiektuko lehenengo fasea da, lehenengo ekintza. Ekintza honen helburua legediaren azterketa egitea da, enpresei modu erraz batean helarazi ahal izateko. Eta horretarako lurraldeko diagnostiko bat egitea dugu asmoa, ibilbide ezberdinak egin ahal izateko. Modu hontan, enpresa bakoitzak identifikatu ahal izanen du ze puntutan dagoen eta ze pauso eman behar dituen. Eta ekintza hau koordinatzeaz gain, eskualdeko enpresak lagunduko ditugu produktuaren pasaporte digitalaren ezarpen prozesuan. Eta bereziki, Aribenasa, proiektuko enpresa bazkidea dena.